Baloiaren atzetik doaz hogeita bi Jokaldi bikainak da hamaika opari Futbolaren munduan kontu zarugari Ez gara jardezagun bertain jokalari Zoropila, zoropila Ostiko talokazpilaz Arratsalde on guztioi, gaurkoan maiatzak 6, asteazkena. Nirekin beti bezala nire alboan Josemari Ibarburu duzue. Josemari, lehenik eta behin, arratsalde on, zer moduz gabiltza? Arratsaldeon, Josu, beste astebete hemen, ondo esan beharko, egia esan bai, hortxe goaz aurrera, liga denboraldia bukatzen ere dira, hemen berri askorekin askotaz hitz egiteko gogoz, eta bueno, gogoz ere nola ikusteko nola erabakitzen diren inguruko eta ezen inguruko liga txapelketa guztiak, eta gero ja badakigu mundialare begira, fitxaketak, eta bakizu, hau azkenean ez da inoiz gelditzen futbolaren mundu ero hau. Hori da. Gaurkoa 21. saioa da, denbora aurrera etengabean, Josemari. Eta zu diozun moduan, liga amaitzeko 4 jardunaldi geratzen dira, munduko kopa izango dugu, eta besteak beste, txapeldunen ligare izan genuen atzo, Arsenal klasifikatu zen finalera, 1-0 Atletico de Madrid gainditu ostean, eta gaur, ziur aski beste kirol bat dirudien, beste finalerdi bat ikusiko dugu, ezta? Municheko Bayern, Paris Saint-Germainen aurka. Bai, Juaneko partidua ikusita bintzat, sekulako partidua izan zen, 5-4 irabazi zuen Parisko taldeak, 5-2 irabazten Juan eta gero, eta egia esan oso kanporaketa, erasokorra eta denbora osoan, toma idaka esaten dena, eta bestea, Atletico Madrid eta Arsenalen partidua, atzokoa esan behar bukara bakarrik ikusi nuela, Juanekoa ikusi nuen gehiago, eta bi talde, Arsenalak oso ausartago, baina kanporaketa oso berezia egin gabe, gehiagiko joko ona egin gabe, eta Atletico Madrid, berera ez, atzean, aukerak itxoin, atzo kizuen bat oso argia, Simeonek, entrenatzailearen semeak, ez zuen asmatu, eta gero egia esan Arsenalek oso jokaldi trabatu batean, gola egin zuen, eta hala izan zen finalera Arsenal, 20 urte eta gero, final bat ikutu gabe, Londreseko taldea. Hala da, niri iruditu zitzaidan bi taldeak energia aldetik zertxo bait justu iritsi direla denboraldia amaierara. Gainera, bi testu inguru nahiko desberdin ez. Arsenalek dena du jokoan ligan, Premier Liga irabazteko borrokan dabil, eta esku-eskura du. Eta txapeldunen ligan ere finalera iritsi da. Atletico Madriden kasuan aldiz, egia da, kopako finala jokatu duela 3 aste, baina liga aspaldi botata zuen, eta beraz, zentraturik zegoen kopako finalean, eta ondoren txapeldunen ligan, eta aldiz Arsenalek gauza gehiago zituen buruan, baina plantilla aldetik, esango nuke hori ere atzo nahiko argi geratu zela, aldaketak egin ostean aulkitik jende garrantzitsua sartu zen Arsenalen, Atletico Madrilen, inbertsio desente egin dute, Baena edo Almada bezalako jokalariekin, baina urtengo denboraldian behintzat ez dira fin ibili, eta Arsenalen kasuan, nik azpimarratuko nukena da, naiz eta ez egon bereziki fin eta joku aldetik ere ez den oso ikusgarria, oso zaila dela Arsenalen aurka irabaztea. Agian ez dute esan bezala, joku oso ikusgarria egiten, baina edonork ezin du Arsenalen aurrean garaipena lortu, eta atzo Atletico Madrilerekin ere antzeko sentsazioa izan nuen. Atletico Madrid ez zen askoz ere gutxiago izan, eta izan zituen aukerak, Juliano Simeonerena kaso argiena,
baina Mhm. asmatu ezean, Arsenal oso talde sendoa da, eta horrek eraman du besteak beste, txapeldunen ligan, hain urrun iristera, finalera, ondoren ikusiko dugu ez, Bayern eta Paris Saint-Germain bezalako taldeen aurka zer egiteko gairen, baina meritu handia du Mikel Artetaren taldeak, Mikel Arteta, Zubimendi edota Mikel Merino, Euskal Herritarrak ere ez dira faltako txapeldunen ligako finalean, eta okerrez baldin banago, Mikel Arteta izango da Didier Deschamps-en ondoren, 2004ko final horren ondoren, aulkietan eseriko den bigarren entrenatzaile Euskal Herritarra. Bai, hori esan behar nizun, ea bazenekien, bigarren entrenazio Euskal Herritarra zela, final batean egongo zela txapeldunean, baina bai, ja, datu eman duzu, beraz, ondo jakinaren gainean zauden. Deschamps zen azkenekoz, 2003-2004 denboraldian, Monako eta Oportoren arteko final berezi hura esan daiteke, azkenan Bai. bitalde zain ezagun zizazirelako. Mourinhoren Oporto, eta Deschampsen Monako, azkenian Deschamps, bueno, ez gaude ohituta akaso talde baten aulkian eserite ikustera, 2012tik baederama Frantziako selekzioaren hautatzaile bezala. Mhm. Akaso Bai, ausartuko urte asko nintzake dira. esate, bai, ausartuko nintzake esatera selekzio batean gehien da eraban entrenatzailea dela gaur egun, auskalo, baina imaginatzen dut hortxe biliko da bintzat lehenengo artean, baina hori Frantziako selekzio entrenatu horretik, Deschampsek, Monako entrenatu zuen, Juventus entrenatu zuen, edo eta Marseillako Olimpik ere entrenatu zuen. Hori 2003-2004ko final hori galdu egin zuen, 3-huts Gelsenkirchenen, Schalke 0-4 zelaian, Realak jokatu zuen, txapeldunen den liga, temporaldi hartan, Mhm. eta egia esan talde hona zeukan garai hortan Deschampsek, Fernando Morientes, edo Ludovic Juli, Patrice Evra, gazte bat ere, baina kontrako aulkian Mourinho dakigu Gaur gai hortan zakur zaintzarra, aurten gaur egun zarragoa, eta oraindik Real Madriden aukirako sonatzen jarraitzen du. Eta egia da, Bai. Oporto hortan adibidez, besteak beste, naiz eta finala ez zuten jokatu, aulkian Edgaras Jankauskas, Lituaniarra zegoen, realean ibili zela urte batzuk lehenago, eta Bai. ordezko atezain bezala ere, Nuno Espiritu Santo, Osasunako entrenatzaile, Osasunakoa ez berkatu. Osasunako atezain joia eta Valentziako entrenatzaile joia ere bai, bertan zegoen. Hori da, bai. Didier Dechampsen kasuan, okerrez banago, adierazi du munduko koparen ostean alde egingo duela, eta Frantziako selekzioa utziko duela. Ez dakit etorkizun batean zer egiteko intentzioa izango duen, esango nuke selekzio bat hainbeste urteren ondoren zuzendu ostean ez dela erraza berriz ere kluben futbolera itzultzea, eta ziur aski beste abenturaren bat bilatu nahiko du. Baina nor daki, agian Abiron Baionet taldera itzuliko da eta taldea liktrua mailara igotzea izango du helburu bezala. Baina ez dakit, finala okerrez banago, Txapeldunen Ligakoa, Jose Mari, Budapesten jokatuko da, Hungarian, ez dakit Bai, bertan izandakoa zaren, bisitatu duzun hiria. Budapesten nago nintzen 2022an, 21 okeraz nago ziur, eta gogoratzen dut ez dakit nun gertu nengoen, ikusi nuen Puskasarena dauka izena zelaiak, eta gaur gertu neukala, eta egia esan joan nintzen, kanpotikan ikustera, zelaia inguratu nuen, eta barrutik nuen ikusteko aukera ikusi, baina kanpotikan sekulako zelai modernoa izateko itxura zuen, eta oso itxura polita zuen zelaiak egia esan. Europa, Puskas, Europa Ligako finala duela bi bizpahiru urterean jokatu zen Sevillak irabazi zuena. mhm. Puskasen kasuan, badago ez, Puskas Academy izeneko talde bat, ez dakit, lehen mailan ari den edo bigarren mailan, begiratzen ari naiz, edo Bai, bai, lehen mailan dabil, seigarren baina postuan, ez du Budapesten jokatzen uste dut. ara, Naiz gogoratzen, berri txiki batean oso zelai berria, oso txikia, oso modernoa daukat ere bai, baina bai. Ez dakit oso ondo talde horren historia ez dut bereziki ondo ezagutzen, baina badago talde bat, Puskas Akademi izenekoa bai. bai, estadioaren izena berezi xamarra da, Pantxo Arena, ez Bai ba, dakit, Pantxo eta Peioren egindako omenaldi bat izango den, baina bai, imaginatzen dut baietz, bai. Felsut izeneko udalerrian kokaturikoa, baina, bueno, esan bezala baizuk esan duzu oso estadio txikia dela, 3.800 eta 75 ikuslerentzako tokia du, beraz Mhm. estadio txikia, baina lehen mailan eta Puskasi omenaldi egiten dion taldea. Boira, egia esan bai, Puskas, anekdota ez dela esan behar dut, Puskas, Ferenc Puskas eta baita ere
Sandor Coxis uste dela, enago orentxe ziur, Barcelona jokatutako jokarioia. Biak eh, Budapesteko katedralaren azpiko pisuan daude esan, hilobiratuta, Hmm? eta bertan egon nintzen katedralean, eta bera joateko esan ziguten, egin genuen bisita bat, eta kontatu zigun bertako giak bere garaian, bertara joateko edo beraien familiako izan behar duzula, edo bestela bertako atezainari diru ekstra bat ordaindu eta pasatzen utziko dizutela, baina bai, Puskas batez eran sekulako mitoa da Hungarian, Hungaria 50. Hamarkada inguruan munduko selekzio endartxunetako batzen, eta bai, eta han bi heroi bezala tratatuta daude, Coxis eta Puskas, eta bera, hortxe anekdota, egun batean, zu ezakite egon zaren Budapesten esan duzun. Ez, egia esan Ez, naiz bertan inoiz izan. Gustatuko ba, litzaidake bisitatzea, Bertan ezagun asko izan dira eta gehienek gomendatzen didate, beraz datorren denboraldian akaso nor daki, Reala berriz ere Europan izango dugu, aukera polita izan daiteke Budapest bisitatzeko. Hala ere, hori egiteko noski, komeni litzateke Budapesteko talde bat klasifikatzea kasu honetan Europa Ligera. Sailkapena ikusten ari naiz, eta esango nuke ezusteko handia gertatzen ari dela Hungariako ligan, jardunaldi mhm, baten faltan, Ferencváros bigarren da, 65 punturekin, eta lider Gior taldea, 66 punturekin, nik enuen hori ba, ezautzen, Gior taldea, Eto ez, Parken jokatzen duen taldea da, Gior ikusten duenaren arabera udalerri bat da, baina hortxe, jardunaldi baten faltan, lider imaginatzen dut ondoren ez dutela playoffik eta egiten, beraz, eskura du liga. Bai, nik ere nekien, esan behar nizun, normalian Ferencváros izaten dela Europan ibiltzen den talde hungariar Mhm. ezagunena, baina Gior, enuen berrerik, aurten egia esan ez dut jarritu, Hungariako liga, sentitzen dut, baina, baina bera, ea, ikusi beharko da, liga nola bukatzen den, orain hori, garai horietan gaude, ligak erabaki egiten direnak, Europara zein doan, txapelduna zein den, eta ikusi beharko da, bai, baina hori, esan dizutena, Hmm. Budapestera hurbiltzeko aukera lima daukazu eta kasualidadez Puskas edo Coxisen hilobiak ikusi nahi badituzu, pentsatzen dut etzarela haien lengusua, beraz, askatu izkiozu euro batzuk, euro ez gara, enez goratzen hain zein den Hungariako moneta, baina, askatu jozu txampon edo biete batzuk askatu izkiozu atezainari eta pasatzen utziko dizu. Esango nuke ohitura hau mundu guztian zehar zabaldurik dagoen zerbait dela, ez familiako izatea, baizik eta, bueno, biletetxoren bat edo eta txamponen bat emanez gero ateak irekitzea. Ate asko irekitzen ditu txamponak edukitzeak, hori argi dago. Bai elizetan eta baita bizitzan ere, oro har. Hau esan da, Josemari, Bai, nik gure jarraitzaileei gomendatu behar diet nola ez gure sare sozialak jarraitu ditzatela, ez? Instagram, Twitter, YouTube, denetarik dugu. Eta azken asteotan, bereziki Twitterren, munduan zehar zabaldurik dauden, eta beste liga batzuetan jokatzen ari diren euskal jokalarien golak igotzen ari gara, bai. irudietan, bideoak eta bar, eta horietako bat agerrak etxe, jauna da. Bakigu talde askotan ibilitakoa dela, Atletiken arrobian hazitakoa, ondoren Eibarren, Kadizen, Toronton ere izan zen, toki guztietan, eta Mhm. aurten Malasian dabil, Johor taldean jokatzen. Esan behar da nahiko fin dabilela, esango nuke lesio batzuk izan dituela, eta horren ondorioz ezin izan duela den-denan jokatu, baina jokatu duenean jokalari garrantzitsua da Malasiako taldearentzat, eta txiokatu genuen, duela astebete inguru egin zuen gol bat, ez? Gol hori Bai, faltaz egin zuen, goli ikaragarria, eta galdera bat planteatu genuen. Agerrak etxeote da, Euskal jokalarien artean, faltak ondoen botatzen dituen jokalaria. Inoiz egon alda historian bera, baina jaurtitzaile hoberik faltei dagokionez. Erantzun batzuk ere izan genituen, besteak beste utikak dio De Pedro etorri zaiola burura, naiz eta ez den euskalduna, eta jeste ere, hortxe planteatu du, agian jeste izan daitekeela beste jokalari bat,
Valentzia gazalek dio tikotazoak etorri Ostra, zaizkiola burura, beraz, hau ere jokalari puska. Eta besteak beste, ondo baderitozu, mundu mailan faltaz gol gehien egin dituzten jokalarien zerrenda errepasatu nahiko nuke. Egia da eta markan ere irakurtzen ibili naiz, azkeneko urteetan berakada bat egon dela faltaz egindako golei dagokienez, duela hamarkada batzuk gol gehiago sartzen zirela faltaz, eta aldiz azken mhm, urteetako ligan batez ere, golak gutxiagotu egin direla, eta hainbat arrazoi aipatzen dituzte ez. Besteak beste, dirudienez, eta hau estadistikak dioten zerbait da, taldeek geroz eta gertuago egiten dituzte jaurtiketak, lehena kaso are hartzean jaurtiketa gehiago egiten ziren, hor eskuren bat edo eta faltaren bat egon zitekeen eta jaurtiketa gehiago egiten ziren. Orain aldiz taldeek jokaldiak haien eta kontrako areatik geroz eta gertuago amaitzea bilatzen dute, ondorioz falta gutxiago egon ohi dira area ertzean, bestetik taldeak ere espezializatu dira hor defentsan, falta gutxiago egiten saiatzen dira are hartzean, eta ondoren, esia jartzerakoan ere, azkeneko urteetan behin eta berriz ikusten ari garen irudi bat da, jokalari bat lurrean etzan da jartzen dela, eta mhm. beraz, kasu honetan ere, gol gutxiago sartzen dira. Eta ziur aski, espezialista gutxiago ditugu, ez? Agerra aketxe aipatu dugu, eta nik haurtzaroan jokalari asko aipa nitzake ez, edo behintzat asko etortzen zaizkit burura, espezialista nahiko handiak izandakoak are hartzeko jaurtiketa horietan, eta beraz, ea historian zehar faltaz gol gehien egin dituzten jokalarien zerrenda honetan, jokalari guztiak ezagutzen dituzun, edota asma ditzakezun bertan egon daitezkenak. Bai, bueno, kaso pista batzu egin edo, saiatuko naiz asmatzen edo, Mhm. behintzat ez, herrialdea desan da, baina bai, nik ere esango nuke Euskal jokalien artean, gehiena edo, obsertuko nintzake aketxe dela esatea horrela, punpalasterran hori esango nuke, baina hori egia da, jestea ipatzen baduzu, edo de Pedro, edo horrelakoak egia da ere, benetan espezialista zirela, baina bueno, nik esango nuke aketxek bai, han eta hemen dituela irudiak, gola falta zertzen, eta han jarraitzen du, Malasian. Lasai, Jose Mari. Gaur ere etxeko lanak eginda etorri naiz, eta datuak hementxe ditut. Lehenik eta behin mundu mailan gol gehien egin dituztenak, eta ondoren, Euskal Jokalari dagokienez ere, datuak baditut. Mundu mailan top 10 egingo dugu, ondo baderitzozu. Den-denak Mhm. izen ezagunak dira. Nire kasuan, egia da, bosgarren postuan dagoena enuela ezagutzen, eta zuk ere ez duzu ikusi jokatzen zuzenean. Baina gainontzekoak oso ezagunak eta ia denak ligatik pasatakoak. Ara, Hamargarren postuan, 62 golekin, jokalari brasildar bat dago, duela hogeita bost urte ez duela jokatzen, 21 urte, 15 urte. Bartzelonatik pasatakoa, ondoren Olimpiakosen ere ibili zen jokatzen, eta 2002an munduko txapeldun izatlakoa. bai, urrezko baloi ere irabazitakoa, eta oso leku garraro beton bukatu zuen bere Bai, kirol ibilbidea, ez naiz gogatzen dut Uzbekistan, Euskal zintzen. Rivaldo. halaxe da, 10. postuan Herribaldo jauna. 9. postuan, hau ere 62 golekin, batzuen ustez historian izan den jokalaririk onena, Argentinarra. Ez dabil jokatzen gaur egun, beraz horrekin esango nuke pista bat baduzula. Diego Armando Maradona, hau Bai. nahiko erraza zen, jakitea. 8. postuan Portugaldarra, bere ustez historian egon den jokalarik onena, 74 golekin Cristiano Ronaldo jauna dugu. Mhm. 7. postuan espezialista oso fina, bere garaian, Manchester Unitedetek Madrilera joan zen, David Beckham, 75 golekin. 6. postuan, hau ere Brasildarra, Bartzelonan ibilitakoa, eta beste hainbat tokitan, Milanen, Paris Saint-Germainen eta abar, Ronaldinho, Ronaldinho, bai. 76 golekin. 5. postuan, hau da, ezagutzen ez nuena, Victor Legrotaglie, Argentinako ligan egin zuen bere kirol ibilbide osoa, berak ere 76 gol egin ditu. Zico, Brasildarrak 78,
laugarren postuan da, eta ea lehen hiruak ateratzeko gaizaren pista handirik gabe. Denak Vale. 70 goletik gora, hirugarrenak 70 gol, bigarrenak 71 eta gol gehien dituenak 77 gol egindakoak. Hiruetatik bakarra pasa da ligatik, beste Mhm. batek bere kirol ibilbidearen zati handi bat eta esango genuke bere urterik onenak Frantzian egin zituela, Bai. eta beste batek aldiz, Brasilen. Bai, urte honenak Frantzian eman zituenak. Juninho Pernambucano izango dela imaginatzen dut. Halaxe da, lehen postuan dugu gainera, 77 golekin. Gure sare sozialetan ere duela gutxi jarri genuen bere gol bat, kasu honetan Abironi egindakoa, Baionan, Mhm. bat eta Bai. bi Frantziako kopan Lionek irabazi zuenean. Bera da mundu mailan faltaz gol gehien egin dituen jokalaria, 77rekin, eta ea bigarren eta hirugarren postuan daudenak asmatzeko gaizaren. Brasilin jokatu duena esan da, zalantzen ukan listan egongo zen, badakit Rogerio Zeni atezaina izango den, bera izan zen atezain bezala gol gehien sartu zitu jokaria, baina ez dakit, badakit faltak eta jaurri izan duela, baina ez dakit jokarien artean listan ere sartu duen bere izena, edo atezainen artean bakarrik. Hemen ere aipatu behar dut, informazio iturri bakarra ez dagoela, ofizialki, bueno, webgune desberdinak bisitatu ditudala, ondoren Euskal Jokalarien datuak Transfermarketik ateratakoak dira, baina kasu honetan Dazonek duela hilabete batzuk egindako ranking bat begiratzen ari naiz. Nik ere uste nuen atezain bezala 60 gol baino gehiago egin zituela faltaz, beste webgune batzuetan hori topatu dut, baina kasu honetan ez dago Ez dago ranking honetan. Rogerio Zeni. Vale, Beraz, vale. beste brasildar baten inguruan hitz egiten ari gara. Beste brasildar bat, eta beste bat, Espainiako ligatik pasatako beste bat. Bai, hau ere, Mm. bueno, ez dut beste pistan handirik eman nahi, baina bi jokalari hauek futbolaren olimpoan daude, eh? Bio. Biak top bost bat egitekotan hor egongo dira. Ziur Hortxe hongo gainera. dira, ba... Top hiru bat egitekotan ere, ziur aski hortxe daude, biak. Pele izango da bat? Hori da, Pelek 70 gol egin zituen, faltaz. Ostra, Mhm. enekien, bari? Pele, gar, ia ibilbide guztia Santosen eta bukaeran estatu batuetara joan zen. Hori da. Eta bestea, ligatik pasatako jokari bat zintu. Alfredo Di Stefano, akaso? Ez, Izan zitekeen, oso ez, aukera bai. ona, baina, bueno, ez dizut pistarik eman, pista batekin oso errez jakingo duzulako nor den, baina gaur egun estatu batuetan dabil jokatzen. Jokatzen jarrai. Ostra, markatu bai. Leo Messi. Hori da, Ez dakit zer, Lionel, bai. Ez dakit zergatik jokari Lionel, erretiratuetan pentsatzen ari nintzen, baina, bai. ez, ia horrelako rankinekin informaziorik gabe eta pentsatzen hasita dirudiena baina zailagoa dela jokalariak ateratzea. Baina horixe, Lionel Messi duela hilabete batzuk egin dituzuen gainera Pele eta momentu honetan 71 gol daramatza faltaz. Hau, esan bezala mundu mailan genuke eta hau labur errepasatuko dut, baina euskal jokalari daukenez ere aritu naiz begiratzen. Kasu honetan esan bezala Transfermarket erabili dut datu horiek edukitzeko. Esango nuke ez direla guztiz zehatzak, Transfermarketen begiratu dezakezu zenbat gol egin dituen jokalari batek eta ondoren filtratu golaren arabera eta jarri dezakezu libre directo. Noski hemen, Ados. imaginatzen dut libre indirekto batean adibidez, dagoeneko ez dela falta bezala kontatzen, eta horren ondorioz datuak pixka bat aldatu daitezkela, baina lehen postuan are hartzeko espezialista bezala, eta niri galdetzen badiazue munduko kopa batean Euskal Selekzio jokatzen ari dela, hor, are hartzean falta bat baldin badugu, nik jokalari hau jarriko nuke, jaurtiketa egiten, agerrak etxe. Agerrak etxe. 14 gol daramatza bere kirol ibilbidean faltaz. Bigarren postuan oso gertu 13 golekin Beñat Etxebarria dugu, Hombre, Betisen eta Atletiken ibilitako jokalaria. Ez dakit gogoan duzu, baina Betisekin derbi batean Sevillaren aurka partida Bere berean azpitik, bi bai. gol egin zituen. Ikaragarria izan zen hori. Bai, bat esiaren azpitik uste dut Hori da. goratzen ez badut, bai. Bai.
zortzi golekin Fran Jeste eta Xabi Alonso haude, biak zortzi golekin, eta esaterako beste bat jartzearren, bereziki Osasunan jokatu duen Roberto Torresek, bost gol egin ditu. Ah, Beraz, hori litzateke, nik topatu duen arabera, rankina. De Pedro, Tico, behiratzen ere ibili naiz, baina, Jose Javier Barkero ere aipatu zuten, izen moduan, mhm. baina Jose Javier Barkerok transfermarketen arabera lau gol egin ditu faltaz. Tikok ere bi bakarrik egin ditu eta hiru, eta De Pedro, ez da Euskalduna, noski, baina bost gol baita ere. Beraz, jaurtitzaile finak, baina badakigu espezialitate oso zehatza dela, eta jaurtiketa ona izatea zain beste gauza batzuk ere behar direla, baina horixe litzateke rankina, eta gaurkoz amaitzeko Fran Jesterekin amaitu nahiko nuke. Mhm. Jokalari fina, baina zelaitik urrun ere gauza handiak utzi dizkigu, eta badakizu, futbolari askok kiroli ibilbidea amaitu ostean ez dakite zehazki zer egin, nondik jo, eta Fran Jeste jaunak oso argi zaukan zer egin behar zuen, eta topatu dudanaren arabera, hainbat eta hainbat negozio ditu, eh? Hori ba. Hasteko, nola ez, etxebizitza kontuak, inmobiliaria batean sarturik omen dago, baina hori ez du gehiegi jorratuko. Zerratik, askoz ere interesgarrioa iruditu zaidan beste puntu bat dagoelako, edo beste proiektu bat, eh? Hasteko, Mhm. Fran Jesteren familia, ez dakit jakingo duzu, baina Jaen aldekoa da. Ez nekien. Beraz, omenaldi bat egiteko eta bere sustraiei jarraipena emateko, ez duzu jakingo agian, baina Fran Jestek aspaldidanik gainera olioa ekoizten du. Ara? Olioa, aceite 10, bai Fran Jeste du izena bere webguneak, eta Jaenen ditu bere lurrak, bertan ekoizten du olioa, baina ziur aski, goi mailako olioa da. Beira, enekien, enekien hori, baina jaengo olioa aski ezaguna da, leku askotan, ona ere bai. Hori da. Enekien, jestezaz gogoratzen dudan azkeneko badakit atletiketik atera eta gero bere azken urteak ekialde hurbilean hain zituela, enaiz gogoratzen orentxe ze ligatan, baina handik ibilitzela, hor sekulako luxua. Bai, Gaur egun pixkat Arabia eta modan dago, garai hortan akaso ez da inbeste, baina bera izan zen area joaten bat, eta han bukatu zuela kiroli libile gogoratzen dut, eta ez dakit askoz gehiago. oliba gustatzen bazaizu, Jose Mari, adi egon, nire ustez hau delako bere benetan ekoizpen izarra, bere produktu izarra. Olioa ekoizteaz gain, ardo kontuetan ere sartu da, Ba. eta ardoa ekoizten du, Laguardian du bere ekoizpena, hau da Arabar Errioxan, eta lau ardo mota ekoizten ditu. Alde batetik ardo zuria, bestetik Magnum izeneko ardo bat, hirugarren Mhm. ardoa kriantza ardoa, eta hau da, nik aipatu nahi dizudana, nik enuen horrelakorik inoiz ikusi, baina jestek el enterrado ardoa ekoizten du, eta Vale. izenak dioen moduan, ardo hau ekoizteko dirudienez 14 hilabetez kupel baten barruan egon behar da, eta 14 hilabete horiek pasa ostean, ekoitzitako ardo hori lurpean sartzen da. Eta Iu. bertan, botella baten barruan, lurpean sartzen da, eta beste 14 hilabetez bertan uzten da, madurazio prozesu hori amaitzeko. Beraz, bidaliko dizut esteka, baina nahi duenak ikusi ezake Franjesteren webgunean, Bino 10, bai franjeste.com webgunean, baina botila lurrez beteta dago. Noski, 14 hilabetez lurpean egon ostean, botila ere lurrez beteta dago, eta Franjesteren hitzetan lurretik ateratako produktu bat denez, ez, nolabait ardoa eta mastia lurretik ateratzen diren moduan, prozesu hori biribiltzeko eta nolabait amaitzeko, produktu hori berriz lurrera itzuli behar da. Beraz, hortxe, Frangest esan bezala, falta jaurtiketetan fin ibili den moduan, kirol ibilbidea utzi ostean, are finago ibili da.
Bai, nekien, baina el enterrado ardoa hain dastatzeko gogoekin utzi duzu. Ez dakit zu ardo zalea zaren, Josu. Bai, egia esan geroz eta gehiago gustatzen zait. Ziur aski izango nuke franjeste hau entzuten ari dela, eta hau ordaindu gabeko publizitate bat denez, ba, nahi badu eskertuko genuke, ez? Pare bat botella bidaltzen badizkigu, eta oliba ere bidaltzen badigu, ez gara kexatuko. Ez, noski beti bezala gonbitea ere baduka, soropilera, Ranjeste basauriarrak. Oraintxe begiratu dut, enuen gogoratzen Olimpiakosen ibili zela, 2011 urtean, Bai, jeste. Atletik utzi eta gero Al-Wassal Arabiar Emirerri batuetara joan zen, ben 27 partido jokatu zion, gero Olimpiakosen 8 partidoko abentura txiki bat eduki zuen, eta gero berriro itzuli zen Arabiar Emirerri batuetara, baina bertan banillas taldera. Kasu horretan, 20 partido egin zituen, 5 gol, eta gero ja, Eldensen hasi zen entrenatzen, 2014an entrenatu zuen, gero Arenas de Getxora joan zen, eta berriro itzuli zen Eldensera 2016an, baina han bukatu zen bere kirol ibilbidea, eta horten, gaur egun, imaginatzen dut, bueno, bazuen, ez dut esango nik, parranderoa zenik eta horrelakorik, bazuen fama, ez dakit noraino izango zen egia, baina gaur egun, akaso ja, tipo helduago eta jantziago bat izana, olioan, ardoan, eta horrelako negozioetan darama bere bizitza. bai, esan duzu azken aldiz 2016 urtean edo entrenatu zuela, ez? Geroztik okerrez banago ez da futbol munduan ibili. Hori da ni daukaten azken albistea, ez dakitzuk ze badaukazun, berriagoa. Zuk esan duzuna, ziur aski masti egin eta olioarekin lan asko izango du eta horrekin nahikoa izango da. Etorkizun batean akaso ikusiko dugu, berriz ere aulki batean eserita eta entrenatzaile lanetan, baina esango nuke ez dela entrenatzaile perfil tipiko bat, ez? Fran Jeste, baina, bueno, nor daki, denetarik eduki behar da aulkietan eta berak ere esperientzia badu eta etorkizun batean ere akaso itzuliko da. Bai, apostu egin beharreko honu, ez ez esango nizuke, baina Area, inoiz, bai. inoiz ezin da jakin, ikusten dira gauza okerragoak, futbolaren munduan, edo okerragoak, edo beak, baina, bai. Hoxe, zorte horren Amerikan jesteri, bere erdoa probatzeko aukera elkikoa dut. Nola esan duzu, 10, vino 10, ezta? Bai, webgunea berdina da, hori da, oliba olioa eta ardoa webgune beretik erosi ditzakegu. Olibari dagokionez aceite10frangeste.com litzateke, eta ardoari dagokionez vino10 bai frangeste. Beraz, hortxe, gure entzuleek ere dastatu nahi badute, orain udara atorrela ardo fresko bat erateko momentu ona da, hortxe duzue, frangesteren ardoa eta baita, oliba olioare. Baita, kontuan izango dugu, eta Eta noski gomendioa el enterrado hartzea. Ez dut aipatu prezioa, baina 72 eurotan topa daiteke botila, beraz gozatzeko modukoa. bai, jesterentzat akaso, edo Marcos Llorenterentzat ez da asko izango, beste batzuentzat zeo zer gehiago da, ardo bat entzatein beste ordintzea, baina bueno, auskalo, ben norbaitek egun batean kapritxoaren baduka, eta jesteri sekulako, ez dakit, kariñoa dion, zergatik ez du el enterrado ez delako ardo bikain bat, erosiko. Bueno, nik kontatzeko, historia laburtxo bat, baina, laburra, badaukagu lehen selekzioa mundiala prestatzen hasi dena, ez dakit, Ara, ara. zeran? Ez, goitxamar dela esango nuke Bai, oraindik, baina berrogei egun inguru falta dira mundiala hasteko, eta badaukagu selekzio bat mundiala prestatzen ari dela, aurrera denboraldi antzeko bat egiten ari dena, Sarasotako herrian, Floridan, Australiako selekzioa da. hasi dira dagoeneko, eh? Bai, aurre konzentrazio bat bezalako bat, eta konzentrazio hori hasi du 8 jokalarirekin. Izango da, Mitch Duke, Harry Soutar, Matthew Leckie, Nishan Belu Pillay, Hayden Matthews, Anthony Cáceres, Brandon Borriello eta Nick De Agostino jokalariak deitu ditu Tony Popovich hautatzaileak. Zergatik, maiatzaren 30ean lehen lagun arteko giko du Los Angelesen Australiak Mexikoren aurka,
Mhm. Jokalari horiek bere liga txapelketak bukatu dituzte, adibidez, Harry Soutar, Leicester Cityn jokatzen ari da, Leicester City Ingalaterrako hirugarren mailara jetzi da, Bai, bai, hori bai. ere sekulako albiste izan da, duela 10 urte Inglaterrako liga irabazi zuen, eta 10 urte eta gero hirugarren mailara jetzi da, sekulako Sekulakoa, e, bai, bai. sekulako urte txarra egin ondoren, eta Hayden Matthews adibidez ere bai, Portsmouthen, bigarren mailan Ingalaterran, bereik orain playoff garaia dira, eta liga txapelketak bukatu dituzte, beraz, aporretan daude, eta, bueno, esan dako, aipatu dituen besteak, Australiako ligako jokalariak dira, eta bertan ja deitua daude, aurre konzentrazio bat egiteko, bai, adibidez esan zuen Popovic hautatzaileak, Soutar edo Leki, Ingalaterratik datozen bi jokalariak, ia 2 urte daramatzatela selekzioarekin joan gabe, eta bueno, aukera hau eman diela, pixka bat jokarien nondik norakoa ikusteko, aztertzeko, eta beraiei ere aukera emateko selekzioan leku bat ukitzeko eta mundiala jokatu ahal izateko. Eta horregatik deitu ditu jokalariak, beraz, 2 hilabete inguru pasako dituzte etxetik kanpo, eta hortxe Australiara izan da mundiala prestatzen hasiko den lehen selekzioa. Australia, por cierto, ez dakit badakizun, selekzioen arteko selekzioen arteko partiduetan Mhm. gol abantaila gehienagatik irabazi duen partida Australiak dauka, ez dakit bazenekien hori. Uf, irakurrita daukat hor Ozeania inguruko uharte edo eta herrialde baten aurka izandako partida batean, ziur aski. Ez dakit Bai, zehazki ze markagailu zen, baina gogoratzen naiz sinestezina dela. Minutuak ere ez dakit nola den posible 90 minutuetan hainbeste gol sartzea. Baina okerrez banago berrogeitik gertu batzen da ez? Eta 35 edo bai, pixkat igual pasa pasa egin egin zara, naiz. baina bai, Amerikar Samoari Australiak 31-0 irabazi zion. 2002ko mundialera sailkatzeko fasea zen. Egia esan, gaur egun Frantzia, Australiak Asiako konfederazioan jokatzen ditu, Hmm. sailkatze faseak. Ze azkenian, Ozeanian, beraientzat oso, ez dakit, bosgarren mailako taldeko eta lagun artekoa jokatzea bezalakoa zen. Australiak partio guztiak irabazi zituen, lau partido irabazi zituen, 66 gol sartuta eta huts jasota, hori hortxe, Fiji, Tonga, Samoa eta Amerikar Samoaren kontra, beraz hori, partida batean 31, baina beste lauetan ere, beste hiruretan etzen motz gelditu. Eta bueno, horregatik gero pasatzen, pelikula bat badago, Amerikar Samoaren inguruko, selekzioaren ingurukoa, ez dakit ikusi da, ez, nik gomendatzen ditut, Bai, entretenegarri. ikusi alduzu du. Bai, nik ikusita daukat, ikusi nonean Amazon Prime plataforman zegoen, el peor equipo del mundo, Next Goal Wins deitzen da ingelesez, eta bueno, partida horren ostean, Amerikar Samoak, ez entrenatzaile estatu batu edo Britaniar, ez nez gogoratzen orain kontratatzen du, eta pixka bat, oso, entretenigarria da, komedia inguruko pelikula bat, baina, hortxe dauka, Australiak badauka garaipen hori, eta garai horretan, Amerikako horretan, aipatu dugun gaur egungo hautatzailea Tonoi Popovic zegoen hasierako Amerikakoan, 31 gol sartu zizkiotenean, Amerikar Samoari. Denbora aldetik ere, 31 gol sartzea, karagarria iruditzen zaite. Gola egin ondoren ere, baloia zela erdira itzultzearekin ere hor, segundu batzuk irabazen dituzu. Beraz, Bai, 31 gol, ez dakit nola iritsi ziren. Ez dakit aurrean duzun markailua nola iritsi ziren atxeen aldira. atsedenaldian emaitza huts eta 16 zen. Imaginatu, 25 minutuan huts eta 9, huts eta 16 atsedenaldian. Eta gero, 76 minutuan huts eta 24, 78 arte sartu gabe egon ziren. Baina huts eta 25, 80garren, 26garrena, 81, 82an, 85an, 88an, eta 89an, huts eta 31garrena. Behintzat, bigarren zatian hobetu zuten, ez? Lehen zatian 16 gol, bigarrengoan 15 jaso zituzten. Beraz, ospatzeko moduko emaitza dela esango nuke.
Bai, Toni Popovic gaur egungo hautatzaileak bi gol egin zituen lehen zatian, gero atxeden aldian kendu zuen, Inglaterran jokatu zuen jokalariak, baita ere Turkian, Karabuskor taldean, Xantin Gerzian, 2006ko mundiala ere jokatu zuen, eta bueno, hemen datu kuriosoa, Archie Thompson izen esaten badizut, ez dakit ezagun egiten zaizuen, Archie Thompson. Archie Thompson, bai. Ez, zi esan. Ba, Archie Thompson, aurrari ohi bat izandakoa da. Bi partido zeramatzan, Australiarekin internazional bezala, soilik, etzen jokari bereziki ezaguna, ba, egun hortan ezaguna izatera pasatzen, 13 gol egin baitzituen partido horretan. 13 gol. Pentsa. Hori izan daiteke zibarraski errekor bat ez. Horrelako maila internazional batean izandako partida batean. 13 gol. Bai, errekorra lehenago Sofus Nielsen Danimarkarrak eta Gottfried Fuchs Alemaniarrak zeukaten, Londresko 1908ko eta Estokolmoko 1912ko Joko Olimpikoetan, urren ez urren, eta gero, klubei dagokionez John Petrie, Eskoziarraren 13 golak berdindu zituen, behin Eskoziako kopan 1885 urtean, 36 eta huts irabazi baizion bere taldeak, Bon Accord taldeari. Baina selekzioi dagokionez Archie Thompson izan da partidu batean gol gehien sartu dituen jokalaria. Archie Thompson gero ibilbide futbolistiko, arrun bat eduki zuen, baina ez dakit asmatuko duzun, nun bukatu zuen bere ibilbidea 2019 urtean. 2019 urtean. Australian hasi zen, beran Zelanda berrian jaiota da, baina Australiar nazionalitate dauka, eta Gippsland Falcons, Carlton, Marconi Stallions, Australian gero Belgikara egin zuen salto Europara, Liercera, Melbourne Victoryra itzuli zen, urte bat egin zuen 2006an ere PSV-en, ezberetan utzita, gero Melbourne Victoryn egin zituen 9 urte, gero Australian bere maila baxuetan beste pare bat urte egon zen, eta 2019an Racing de Murcia taldera iritsi zen. Enuela espero, Egia esan, pentsatzen ari nintzen, zein izan zitekeen hor helmuga arraro xamarro bat, baina Racing de Murcia taldean. Gaur egun 47 urte dauzka, duela 6-7 urte, 40 urte ingururekin, Racing Murcian jokatu zuen. Eta talde hau ez dakit gogoratzen duzun zerbait Racing de Murciaren inguruan. Gauza gutxi, ez dakit hau zen, Granada 74-rekin ez du harremanik honek, ez? Ez dut uste, baina Murtzian ibilitako jendeak eta pixkat Murtzien inguruko dirua jartzen hasi zen, 2013an sortutako taldea da. Eta 3. maila inguruan eta Murtziako preferente mailan ibili ziren gora eta bera, lortu zuten 2019an, gero nik gogoratzen dut, El Día Después programa, Espainiako programa formatuan, omenaldi asko egiten zizkioten David Vidal entrenatzaileari. Ez dakit gogoratzen dut, Eltsen eta inbeste taldetan ibilitako sakulako entrenatzaile erretxina. Eta horregatik, Archie Thompson berak zuzendu zuen 2019an, eta bazituen bideo batzuk sekulako herria eta egiten Thompsoni, kaso etzuelako korritzen auskalo, 40 urterekin ere ez dakit zer espero zuen David Vidal jaunak. Baina, eta gero egia da, 3. mailara igotzea lortu zuen talde horrek, Racing de Murciak, eta adibidez bere estafean edo Edwin Congo, Real Madrideko jokari oia zegoen, eta ez dakit gogoratzen duzun, baina batetik Matias Pogba pitxatu zuten, Paul Pogbaren anaia, eta Royston Drenthe. Royston Drenthe, oso gutxi iraun zuen... All-Star bat osatu zuten beraz. Oso gutxi iraun zuen taldean, ez dakit inguruko enpresak edo dirua jarriko zuten, baina, bigarren mailan iraun zituzten pare bat urte, 23 eta 24an berriro jetxi egin ziren, eta ez zuten gero izena eman Murtziako preferente mailan berriro ere, eta taldea hor bertan desagertu zen, baina, hortxe kuriosia bezala, 12 urte iraun zituen talde bat, Archie Thompson, Royston Drenthe,
Matias Pagoa edo Edwin Kongo zelako jendea zeukan taldean, eta hoxe, beste bizitza hobe batera pasada talde hori, baina oso harrigarria egin zaiten nuen lako gogoratzen, ikusi duen arte, Archie Thompsonena, 13 gol, selekzioen arteko partida batean, eta gero, Racing de Murtzian bukatu zure ibilbidea, zergatik ez dakit nik ere ez, baina, aztertu beharko dugu, gertu dago. Bai, bai, Murtzian, bueno, denetarik gertatzen da, aspaldi Real Murtzia, bai, lehen mailan ibili zela, baina aspaldi dabil beko mailetan, orain ere lehen federazioan, UCAM Murtzia izan genuen duela ez gehiegi bigarren mailan, badakizu niri pertsonalki UCAM Murtzia ez zaitela gehiegi gustatzen, baina, bueno, mentxe, Racing Murtzia hau ere aipatu duzu, zoritxarrez desagertu zen, baina nortaki, etorkizun batean berriz ere berpiztu daitekeen, Drente bezalako jokalarien bat itzuli eta ilusioa berriz ere berpiztea, baina bai, bai, gertatzen dira horrelako gauza arraroak, baina nik ere nuen espero Zelanda berrian jaioteko australiar bat topatzea Murtzian jokatzen, baina, bueno, bai, bai. Australiari dagokionez, aipatu duzuna pixka bat aztertzearren, niri goiz xamar iruditzen zait horrelako deialdi bat egiteko, eh? Egia da, bueno, ondo prestatu zaitezkeela, eta zuk aipatu duzu moduan, jokalari batzuk aspaldi ez direla hor selekzioarekin izan, baina oraindik hilabete baina pixka bat gehiago geratzen da eh, munduko kopa hasteko eta denboraldia amaitu ostean, hor beharrezkoa izan ohi da atsedenalditxo txiki bat izatea, oporraldi txiki bat eta behintzat pixka bat deskonektatzea. Bestela, Mhm. bueno, orain dagoeneko kontzentrazio horretan dauden jokalari horiek, mendik 3-4 astetara akaso eroturik izango ditu hor estatu batuetan, familia aspaldi ikusi ez dutela, baina nor daki, Popovic eta bere estafak hori erabaki badu, Australiarentzat hobi izango da. Australia naiz gogoratzen zehazki ze taldetan dagoen munduko kopan, baina, bueno, esango nuke printzipioz hirugarren akaso geratu daitekeela bere taldean, naiz eta ez dakidan zein diren bere aurkariak, eta hor hirugarren izan da pasa zaitezke urrengo fasera, baina oso urruti iristeko talde bat ere ez dauka Australiak. Ez, Australia degarren multzoan dago, estatu batuak etxeko taldearen kontra, Paraguai eta Turkiaren Ja, multzoan dago. Aukerak edukiko ditu, ziur. bai, bai, talde nahiko berezia, eh? Bai, Favorito handirik gabekoa. bai, izen ezagian Turkia akaso, Paraguai ere itzuli da urte batzuk eta gero munduko txabelketa batera. Egia Australiak mundial baten egin duen paperiko berena, 2006koa izan zela, final zortziren eta arte iritsi zen, Mhm. eta egia da, barkatu, doministiko egin gaut. Ai, barkatu. Zuzenekoan gertatzen diren gauzak. Egia da hori, Australiaren ba, hamarkada honena, nik uste hori 2000 ingurukoa dela, hor bat zituen jokari aski ezagunak, Tim Cahill, akaso, esaterako, Bai. Australiako selekzioko golegia handiena 50 golekin, Aloisi, Mark besteak Schwartz, beste. bai, Jon Aloisi, Osasun eta Alabesen ibilitako jokalaria, Mark Schwarzer izan da Australian partido gehien dituena, atezaina, 110 partidarekin, Chelsea, Leicester, Fulham, edo Middlesbrough, ibilitako jokalaria, besteak beste, Mark Bresciano, bai, horiek izan ziren Australiaren garai honenak, baina, azkenean, hala ere, ez ziren ere, punta-puntako jokalariak, Cahill kaso zeo zer gehiago, baina, hori, Asiako kopa ise irabazten zuten, baina gero mundialetan, final zortziren batzuk lortu zituzten. Eta, gaur egun, ez da Australiako formula pixka bat, ez da garai batekoa, baina, Matthew Ryan realeko atezain hoia dago, kapitain eta atezain bezala. Bai. Eta, ikusi beharko da, badaukate aukera, selkatzeko bultzo horretan egia esan, eta ikusi beharko da, zer lortzen duten, baina, bortxe, Turkia, Paraguai eta estatu batuen kontra jokatuko dute. Bai, adibiliko gara, munduko kopa hasten denean Popovicen taldea zer moduz dabilen, hilabete eta erdi hor jokalariak preso eduki ostean, baina, bueno, hori pixka bat beranduago iritsiko da,
azken asteburuan liga partidak izan ditugu, emaitza asko, emaitza garrantzitsuak, besteak beste derbian hor Mendizorrotzan izandako emaitza hori esan nuke oso garrantzitsua dela, bi taldeentzat, baina bereziki Alavesentzat, arazo handiak izan ditzake Realak ere astelenean ez zuelako maila eman, oso partida txarra jokatu zuen talde txuri-urdinak, Bai, baina Jose Mari ondo badituzu liga aurrera doan enean, pare bat jardunaldi geratzen direnean, hobe aztertuko du egoera hau, gainontzekoan gaur programa luzetxo joango zaigulako, eta besteak beste, amaitzearren, bestetik barkatu, Baionan ere partida handia izan genuen, Jendoie bai, egia da. estadioan, Bordeletik milaka eta milaka zale gerturatu ziren, irakurri dudaren arabera guztira 8.000 ikusle izan ziren bertan, beraz, ligan Abironek rekord berri bat ezarri du, orain arte Mhm. rekorra ligan 4.000 pertsona inguru zirelako, kopan bai, jende gehiago gerturatu izan da, esaterako Juninho Pernambukoan oren Lionen aurkako partida hartan, baina, partidari dagokionez, bat eta bi barkatu galdu zuen Abironek, buelta mantzio marka hori Bordeleko Girondinsek, honekin ia amaitutzat eman dezakegu Abironen denboraldia, Abiron oso Bai, denboraldi ona eginda, esango nuke arro egoteko moduko denboraldia izan dela, eta bestetik, adi oraindik ere Girondinsekin, Larrosek berdindu egin zuelako, eta bai, puntu hutsean. bakarrera dagoelako, bi jardunaldi geratzen dira, eta nik pentsatzen dut, Abironi ere komeni zaiola Girondins igotzea, gainontzekoan datorren urtean ere talde berdinean Bordeleko Girondins izango duelako, eta Bordeleko taldearen aurka liga berean lehiatzea, kontuan izanik edo jakinda talde bakarra igotzen dela, esango nuke ez zaiola komeni, eta Larros geratzen bada liga berdinean, akaso hobe izango dela. Baina hori, pixka bat oso gainetik azken jardunaldia errepasatzearen, ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun, bigarren mailakoa, lehen mailakoa, Ez hori, nazional bigarren maila aipatuta, egia da bi jardunaldi jokatzen direla, Baionak ez dauka aukerarik lehenen postu hortara iristeko, baina Girondins eta Larrosek bi parteo jokatuko dituzte, hor, sailkapenen erdialdean jokoan ez errez daukaten bi talderen kontra, beraz ikusi beharko da, maletinak edo zer dagoen hortikan, baina, bueno, Larrosek lau berdinketa jarraian egin ditu, Girondensek ikusi beharko da harrapatzeko aukera daukan, baina Larrosek barkatu ezean, lehenengo urrengo mailari egoko dira, eta Girondesek beste urte bat eman beharko du National B ligan, beraz, gertu jarretuko dugu ere, naiz eta Baiona, zoritxarrez, aukerarik gabe galitu den. horixe da, horrela amaituko dugu gaurko saioa, dagoeneko 6:30 iritsi dira, esan bezala gaur asteazkena da, eta, eguraldi ona egiten duen Bartzelonan, temperatura ona, eta kaso, Fran Jesteren El Enterrado ardoa ateratzeko momentu ona izan daiteke. Bueno, bai, Txapeldunen ligako partidan atarian, egia esan, Arrazoi. ez dator gaizki, beraz gaur, egia esan, oso gogotsu nabil, naiz eta guri lokatzak futbola gustatzen zaigun, gogotsu nabil, Bayern eta Paris Saint-Germain arteko partidak ikusteko, eta zein izango den, Arsenalen kontra Txapeldunen ligako finala jokatuko duena. Bai, egia esan itxura bikaina du, datorren astean jakingo dugu, datorren astean ez, gaur bertan jakingo dugu zein izango den finalean, baina datorren astean, hemen ere aipatuko dugu. Beraz, Jose Mari, beti bezala, plazerrutxa izan da zurekin solasaldi hau partekatzea, eta hurren arte, Hori da, Josu, besarkada bat eta hurrengo saio arte. izan untxa. Baloiaren atzetik doaz hogeita bi jokaldi bikainak da amaika opari Futbolaren munduan kontu zaru gari ez gara jarda ezagun bertain jokalari